Bizkaiko aldo nagusiak Jose Luis Bilbaok eta Deustuko Unibertsitateko errektoreak Jaime Oraak Bizkailab proiektua aurkeztu dute. Bizkailab jakintza, garapen eta berrikuntza gune bada, Bizkaierentzat interes handikoak diren 11 arlo jorratzen dituena. Jose Luis Bilbaok eta Jaime Oraak azaldu duten moduan, Bizkailabek 80 proiektu ditu martxan eta Deustuko Unibertsitateko 233 ikertzaileari dira lanean bertan. Bizkaiko Foru Aldundiak 12 milioi euro jarriko ditu. Deustuko Unibertsitateak Bizkailab martxan jartzeko eta aurrera eramateko. Honek Bizkaiko gizartarentzat eta ekonomiarentzat oso onuragarri izan daitezkeen lehentasunezko arloetan ikar dezan. Gainera Bilbaok eta Oraak azpimarratu dute, erakundeen arteko lankitetza krisialdetik irteteko aktibo nagusia dela. Bizkaiko aldo nagusiak zera erantzi du. Foru Aldundiak guztiz babesten du gaurko ekimen hau. Nahi duelako gure gazteak bikainak izan daitezen bihar. Izan ere, jakintzan eta ikerketan inbertitzea krisi ekonomikotik irteteko, lana sortzeko eta Bizkaiko ekoizpen egitura eta sarea moldatzeko inbertitzea da.